Kaixo, aurreko bideoan ikusi dugu Wiris editorrekin formula bat nola idazten dan. Baina Wirisekin formulak idazteaz gain, kalkuluak eta adierazpen grafikoak be egin daikeguz. Horretarako Wiriskaz erabiliko dugularik. Bai, hemen txedeko. Hemen klikatuz gero, Wiriskazeko lehiotxoa irekiko jaku. Eta bertan, irakutsiko dutxuetaz, Wirisegaz egin daikeguzen kalkulu batzuk. Adibidez, zatikikin eragiketak egin ditzake. Gehi ikurratzen idatzi dut eragiketa eta kalkulua egiteko berdin ikurrari mugo dutxet eta berak egiten dozte kalkulua. Bueno, eragiketak egiteaz gain, simplifikatu ere bai egin dezaket. Simplifikar. Eta hori da behar dugun formule. Parentesia. Eta berak simplifikatzen dozko. Ganera, polinomioak be faktorizatu ditzaket. Entzako, antikomuna txikiena ere. Ez dut zurik egiten. Bai. Bi ustez. Borro du. Barri dut. Jesus. Kalkulatu. Bueno, ganera, matrizekaz be egin leiketa sariketak. Adibidez, determinantea. Lehenengo eta behin, eratu behar dugu zenbat errenkada eta zenbat zutabe. Itxiko dutez 3 eta 3. Eta oin datuak sartzen hasiko nintzake. Orduen, egin duguz kalkulo diferenteak, baina ganera adierazpen grafikoak be egin leikeguz. Representar. Eta ikusten duen modua, funtzioan gainera, esaten dozku hemen puntu singular bat dekogula, hemen inflexio puntu bat, hau simetria ardatza dela, bai? Eta botoi honetan klikatu eskero, puntuaren koordenatuak emoten doztez. Gero ganera aukeratu deliket sarea ikusi gure duten ala ez, koordenatu ardatza gure duten ala ez, zuma behi aldatu liket, eta ikusten duzu aukera ezberdik emoten duzke. Orduen, formula batzuk ikusi doguz, baina Wirisen asko daz. Orduen, ikusi gure badozu ez, edizionen emoten badogu hemen, ayudan, hemen aurkituko duzue guia rapida. Orduen, hemen dago Wiriseko gai guztiak kapituloka banatute. Edo, joan leikezue indize alfabetikora. Indize alfabetikora joan leikegu edo hemendik, edo bestela bertotik. Gure dugun letran klikatuz. Incluye un capítulo para aprender a usarla en 1 minuto. Interesatan baiatzue, irakurri zue eta ikusiko zue ondo dauela. Orden joango gara indize alfabetikora ikusteko apurtxo baten zelan doi. Orduen, betiko moduen hasten da atik, eta hemen dekogu balio absolutoa, adjuntar, eta abar. Eta ikusten duzuen moduen adibideak azetorten da. Gure dozuela beste letra batera jun, enkezue honegaz, edo bestela hemen dutzuez letra diferente. Ados? Etako gara orduen, gure pan. Imagina goi nik testu idatzi. Azterketa bat idazten da bilela eta testu gure dut idatzi. Orden, kontu zeuki behar dut, hemen edozin testu ipintzen baldin badot, Wirisek ulertuko dugu hori formula bat izango balitz moduen. Orduan, testu moduen idazteko, hemen, edizionen, teko zue ABC, komentar, hor klikatuko dugu. Eta hasiko naz hemen idazten. Epiniko dut, keixo. Ikusten duzu gorriz agertzen da. Gorri agertzen dana, Wirisek interpretako dau testu bat bezala. Gero beste gauza kontu zeuki behar dozuena. Da parentesiekin.
Wirisek kortxeteak hartzen dugu bektore moduen. Ikusten duzu zelan urten da benor kortxetez, bektorez? Orduen mesedez, eragiketa kombinatuak egin gure badozuez, eta kortxeteak erabili beharrean, parentesiak ipini behar duzuez, bai? Parentesi baten barruen, beste parentesi bat. Hane, txeizu ze txarto interpretako da. Bai? Bueno, uste dut honegaz, dana. Lo único gauzatxo bat egingo dut. Ikusi duzue kalkuloak egin da bezala, ezta? Momentu batean kendu egingo dut ez kalkulo horrek. Kalkulo horrek kentzeko honegaz egiten da, borrar los resultados. Eta holandeko, bai? Orduen, hone dire nire eragiketak. Eta hori ingo dutena da, hau gorde gure dut. Orduan, hemen behan, ipinten dau, pantailaren lehioaren zabalera eta altuera. Bueno, bizatu ingo dut altuera. Ipiniko dut gure dutela segireuneko. Bai? Eta gero ganera, hemen dut, aukera desberdinik. Orduan, nikoin momentu honetan dekot, zelan da, erreminta barra irakusti. Baina ganera, aukeratu leiket, kargatzerakoan, egindako eragiketak kalkulatzea. Bai? Oin lehenengo proba honetan, bakarrik ipiniko dut hau ikusi dizuen zelan agertzen. Ematen zetokidi, eta hemen agertuko lirake, hemen. Eta hemen agertuko lirake orduan, nire eragiketak. Bai? Gure dotela kalkulatu, berdin edimon konduzkio. Arazoaren bateko hemen, txine portxutenen. Bai, hemen hau orduan. Hemen kotez, lehen ipidote zen eragiketak. Niko berdin ikurreri emoten badotzet, jungo da banan kalkulatzen. Bai, orduan, hau da aukeretako bat. Jaisten danean, ipini deiela bakarrik erreminte barra. Orain ikusiko dugu, bigarren aukera honetan, irakusteaz gain, esango dotzet kargaten da benean, eragiketa guztiak kalkulatzeko. Ikusi digun zelan geratzen. Okeiri emongotzet. Eta ikusten duzue, kalkulatu egin da dela, eta adierazpen grafikoa egin indoztela. Bueno, hau da guztien.